gaur egungo hirietan, espazio publiko eta pribatuan arteko muga gero eta nabarmenagoa da. Muga hori nolabait arintzeko modu bat da tarteko espazioak sortzea. Tarteko espazioen adibide garbi bat balkoiak dira. Balkoiak alde batetik zaintza lanetan oso baliagarriak dira eta zaintza lan horiek begibistan usteko gaitasuna daukate. Eta bestalde, espazio publikoa zaintzeko kapazitatea ematen diote etxe bizitzari eta hau domestikatzen laguntzen digute. Giza eskala espazio publikara tartziaz gain. Miren Vives naiz, arkitekta, proiektu aurrezen partaide.